dio orduetan hizkuntza bat. Utsi zenuten bilduta bihotzean bai orduak. Hormen artean zarritan jolasean irudialaiak, etorkizuneko oroitzapenetan. Pazientziaz, etzen gabiltza ezi bitartean laguntasuna. Irakaslek eman alko dizuetena, irabirak. Inoz ez daitezela izan oztopoa eta pausoka, helduko zarete zuen helmugetara. Hona etorri zara ikastera, hau da Barrutia ikastola. Gasteizen da, non eman zenituzten lehenengo urratsak batzuentzat. Bizitzako batuak duen ondorioa euskara da. Oinarri izan behar dugun ilusioan, kultura eta ohiturak lantzen diren bitartean. Amestean, saiatu irudikatzen zuen dezirak, koloreak. Nahtuntzazu eguneroko sormenean, babesa izan. Ino sentitzeko bakardadean, aukera honak, oraindik asko izango dira zuentzat. Hona etorri zara ikastera, hau da Barrutia ikastola.